Aurra segi baino lehen, esan egin zuteke, inor ez badago konformenik izaten dutenak egin, favorez, gero, esan dezatutela altxatuaz, eta hitz egin gotegu. Eta, hori da. Gero, segitu nuek kantak egiten. Askotan niretzat kantuak egitea ari bat hartzea da. Ari bat hartu, eta ariari tira kantua estatzen du. Bainotako, egin nego poetak musa zirala eta parraik egin egin eta zerbait horrelako gauzen da, presatu berko dugu, ez dakit. Nik uste gabi atezizki batzuk eta kantu behintzat eta. Arietatik ordu ontideaz kantua egiten dugu. Ni behintzat. Batzutan ikusi dut iruniko antzera kantuak egin ezkero jendeak hobeto hartzen dituela. Orduan, kantu batzuetan horrelaxe egitea erabaki duen. Nire iritzian, horiek ere protestako kantuak dira. Protestako kantuak protestatzea bakarrik ez dalako, baizik eta gizarte hobeago baten alde egiten den kantu guztia nire iritzian protestakoa. Horietako nire kantu bat kantatuko dut hain. Gure herrian jende asko dago azpilanean, isilanean labilena. Eta horieri egin nahi izan nien kantu bat. Argi egiterik, ez zegoen eta horrela egin. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Abrigoan solapak altxata hoha, txapela begitaino sartu dik, ez dukatzera begiratutzen ere, inorrote datorren ikaraturik. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Ez aizpillo iretxean ere, ez duk inorrekin konfiantzarik, arropak ere erregistratzen dituk, bahote daukaken mikrofonurik. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Utzitzak pintura poteak, gorde hondo ire osasuna, entzatu gero gaurko egunez, kinielatan zehok etorkizuna. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori. Aizaki, kalean bildurrez ohan hori.